Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri beste behin ere Euskal City saiora. Gaurkoan dakizuen bezala bi gonbidatu izango ditugu gurean. Generazio ezberdinetako bi gizon gaurkoan. Ea ze gai tokatzen zaizkien eta nola solasten diren. Badakizue, talde bat osatu beharko dutela gero gure lehiaketan parte hartu eta sariren bat ospatu ahal izateko. Zuekin, Euskal City saioa. Aurrera. Álvaro Gar de la Ornaga, 26 urte, Arraioz eta lanbidez irakasle eta abeltzaina. Roberto Basaguren, 61 urte, Abadiñon jaiota, orain jubilatuten hau. Bueno, atxaldeon, ni Álvaro Garde naiz, Baztango herri batean bizi dena, Arraiozen hain xuxen ere, eta gaur egun irakaslea naiz bertako eskola batzutan, eta denbora librean eta aldu danean animaliekin aitzen naiz, etxean behiak eta ardiek batugu, orden pixkat abeltzaintza eta hezkuntza nahasten dituen mutikoa. Eta zu nortz zaitugu? Nina Roberto Basaguren, jaiotez Abadiñon, Bizkaian, orain bizi naiz Errotxapean Iruñan. Lana egin dut, orain nau jubilatuta kontratu relebokin, martxoan jubilatuta. Egin jot 33 urte lanak Kaiaban, amortiguadoretan, eta hemen bizi naiz, eta toki bestik. Euskaldun zara, betitik euskaraz mintzatu izan naiz herrien eta etxean talagunekin ere euskaraz mintzatzen naiz. Normalean zuk aitzen gara, igual tarteka hola ikakaitzen gara batzuk, eta baztanera solasten naiz. Bai. Euskaldun zarra naiz. Ez dut estudia bezebez euskaraz, nina lenguet, del cara al sol. Jakiteko. Da euskaraz egiten dut, emaztearekin gutxi, bera badaki euskeraz, baina egiten dugu gutxi, hori seme-alabakin da lagun batzukin. Ika, bai. Bizkaian. Bai. Eixo bikote zen moduz? Epa, ongitazu. Ederki, ongi etorriak, saiora. Hasiko gara lehenengo atal honekin, bai? Hemen ezarriko dizkizuet buruz bera, zuen herri edo auzoetako auzoei inguruan solasteko gai batzuk, bai? Batez ere euskararen inguruan eta orduan, pixka batzuk esan duzu Bizkaiatik zatozela, eta zuk Baztanetik, ea pixka bat zerbait komunean edo ateratzen den, edo ikusiko dugu, bai? Bai, xarmanki. Horrein arte. Bueno, zuen kasuen erran duzu Erretxapean bizitzarela gaur egun, eta aukera duzu zure zaletasunak, zure herri edo auzoan aintzinera eramateko edo zure zaletasunetan aitzeko? Ez, oso desberdina da. Ni naz, basarriko baserritzen jaiota, abeltzainak eta kanabekin bizitze eta Errotxapean ezen da beste bizun modu bat. Ez dakitze galdera da hori, da, bizi bat auginoan, bizitza bat, nola behar da oso desberdina. Oso desberdina. Errotxapean egin lantoki fabrika baten, eta desberdina, ez dakit hori da galdera. Baina, denbora librean egitea gustatzen zaizun egiteko aukera ematen dizu Erretxape auzoak? Bai, denbora librean, bai. Bizikletan ibili, bendian ibili, bai. Desberdina da, iria da iria. Ez da, nire kasuan adibidez ez nuke laketuko hiri batean bizitzen. Ez, bate daki.
ez dakit, baina oraingoz behintzat, Ondo, bai, niri herriak ematen dizkit behar ditudan gauza guztiak, eta azkenean askatasunare ematen datzu. Nik erran duten bezala animaliak haunitz maitetut. Baserri inguruen jaioa naiz, bai. eta beti danik animalitartean ibili naiz. Eta gaur egun ere eskolatik atra eta beti egoten naiz pentsatzen atxaldean hau behar dut, edo lan hauekin behar ditut. Orduen nik ikusten dut hiri batek nire zaletasunak edo nik gustuko ditudan gauzak ez dizkidala ematen. Ez, seguru ez. Zuk, urteten dozu ikastolatik eta zara artez, gitzi gora bera egunero, lana egitera, ez? Lana ero, beizekin, ero bihorrarekin, ez da gizotako zu. Bai, nik azkenean juergari gustatzen zait, jendeakin egote ere bai. Azkenean, nahiko saltxero erranen nuke naizela, eta gustatzen zait gauza desberdinak itea. Baztandarren Biltzarra elkarteko kide naiz baitare, mendigo izaletan ere horri biltzen naiz, lagunekin ere maiz gelditzen naiz, nahian tabernetan ere itzen naiz, baina niri egierran gehien bat animalia dira gustatzen zaidana. Eta orduen, ikusten dut hiri batera etorriko banintz, adibidez egiteko aukerik ez nukela izango, edo lanakitu eta orain mendi buelta bat mateko aukera ere, badago Iruin inguruan mendiren bat, baina ez adibidez baztanen gaten datzun aukera hoi, eta lasaitasuna ere. Bai, iziltasuna ez? Desberdina da. Bai. Ero kalera atratzen zara eta harpatzen zara heldu batekin, aur batekin, xar batekin, eta denak elkar zauntzen gara, denak elkarrekin egoten gara, eta giro goxua erranen nuke. Hemen aldiz, hotzago edo arrotz sentitzen naiz. Lana dekozu batanen, bertan? Bai, iaz adibidez Elizondon egon nintzen, lanbide eskolan, eta urten irailean hasten den ikasturte honetan Don Esteben egonen naiz, irakasle bezala. Orduan, nire zaletasunak eta lana uztartzeko aukere ederra. Bai. Da, zer modu da batan aldie? Gaztiek gelditzen dira, ero juten dira, batanetik? Haun gehien bat gelditzen direla erranen nuke, bai. Gaur egun gazteria haunitz bizide baztanen, eta gehienek ere erranen nuke baztanekiko edo beraien herriekiko sentimendua badutela. Eta hein handi betean gelditzen dira. Egie da, tartek arratzen direle Iruñera, bizitzera, Donostire edo bertze hiri batzutara. Zertaz baztanen lan aukera haunitzik ere ez da, eta hortaz mugitu behar dugu. Baina, haunitzek antorriteute Iruñatik edo Gipuzko aldetik, eta bai, gazte haunitz gelditzen da herrietan. Nik erranen nuke geroz eta gehiago. Arraiozen adibidez nire herrien, bai. Gu 5 ikasle egon ginen orain dela urte batzuk eskolan, aurrezkuntzatik lehen hezkuntzaraino, eta gaur egun 28, 30 badaude, orden seinale da. Bai, seinale da. Bai. Zori ez da gertatu esate baterako, ez zuten duzu Nafarroa gehiago, bai Salazar da hori. Bai. Ronkaraldi eta Otsagi eta... Bai, pasain astean ibili ginen bailaraietan. Hor dago problema handile. Hor ez da bide lanik, ez... Ez. Hori dago, ditu bideo, hementik 20 urtera utzik. Bai, hori komentatzen zuten... Bai, oso serio da goza hori. Bertako herritar batzuk bidanko zen egon ginen egun batzuk hango lagun batzukin, eta hori komentatzen zuten udan kriston bizitza badela, eta egieran harritu gelditu ginen zenbat aur baziren, baina klaro dire, uda pasatzera gaten direna, gero iraila etorri, eta herrien gelditzen omen dire 20-30 bat. Hori da. Denetara. Ordan hoi, eta zerbitzu aldetik ere erteute gero eta gutxiago daudela, eta orden herriek dire hiltzen kakotxen artean. Orden hor saiatu beharko ginake, buelta maten horri eta herriek berpizten modu bat bilatuta baino. Hoi gure esko ere ez dakitagon. Gure esko beti do, zerbait bai. Zerbait bai, egie da. Apur bat, bakotxak apurtxo bat inazkero, apurtxo bat, idea bakarri hau giazkero, iguale dirue bota bidako bene hori, bota zinetako hor dauz, ez? Guke ipiten duz presidentik eta kristu. Dudik gabe. Batek esaten moda, enbio, hau, bai Salazar, enbio, ez dakit, horlako aukerak. Bai. Ez da berdina, batan emengo dira erritzikitzuek. Bai. Galdu dila, seguru, baten bat. Bai, badaude herri txikiagokoak eta handiagokoak. Aniz adidez herri txiki beda, baina ege da, bertako herritarrek ere badutela beraien herriekiko kriston sentimentue, eta erranen nuke igual
batasun aldetik eta herriarekiko maitasuna igual handiago dela herri txiki horietan zebiltzen dira auzolana direla, herrien erekintza pila bat iten duzte, nolabait aurrei ere sentimentuei transmititzeko eta sustatzeko pixket herri giroi. Eta zugeran duzune, egia da, azkenean bakotxak zerbait inez, pixket inez gero... Bentsete idea auki. Bai. Askotan esaten da, le vamos a dar dinero, sotaten da jenti, erosein botaten dago. Bai, zeran altxokuzuak, beste goza batzuk egiten duz. Autopistak egiten duz, abe egiten du, ez? Bai, dudik. Dirue badau, zertarako, norantza hori da. Pena bada, zertu. Guten mozarak kotxi hartu orain, arrazaldien, otzagire, esate baterako, 50 kilometro, da orain jongo da miente bat, seguro, seguro. Bai, gandenazten kristona zago. Baz, Bizkaitarrak, Gipuzkarrak, Valentziarrak, Katalunia, Jusetxez abenduan. Oso gorra da hori, oza, handauz, bai, da zeren bidea bide, zebez, dauki, Eta bi aukerarik ez dauki, Han ez da binor. Bueno, bai, ez niri pasatzen zaito adibidez nekazaritzak, ni txiki-txikitatik gustatu izan zait, eta irakaskuntzaren nire pila bat gozatzen du nik eskoletan, aurrekin, irakaskuntzan. Baina beti danik erte dute eta oraindik ere erte dute hobetuzu aziendak edo animaliak alde batera utzi eta segitu irakaskuntzekin. Total, animaliek gaur egun ez dute deusmaten. Eta filosofioi arras barneratu dago, eta nik haunitzetan erantzuten dieteran ez. Joseba ez dugu pentsatzen, eta erran, nik zer egin dezaket gaur egun dauden nekazari edo abeltzain horiek bizitza duin bat izeteko eta intzinera segitzeko. Eta txip aldaketa bat, nolabait denek inbarko inuken eta herrien kasuekin berdin. Ezke, idea bat, bueno, ja sartuko den hori buruen, da diru asko irabazi eta da euro, oza, bizkor. Bai, diru asko eta euro. Bizkor. Ganauek ez da emoten dirure, emoten dau lana. Lehen bebai, Bai, du digan. Gugara, zazpi nebarre bat, da guk urten dugu, haitxa ama, haitxitxe amama, da zazpi. Hore die, 11. Behiakin, erne behiakin, 14 erne patzekoek. Ditziz. Hortik urten du danok, Onpasako inepinio velocidade bat denari... Oida, dena nahi dugu agudo. Agudo. Nire guztot, oidala oker bat, ez dauku... Ez dakigu lasai guretako denbora hartu eta gauzak mantxo. Da dirue bizkor. Dirue asko irabazi bida, eta hari. Da, gero kastau ere bai. Hor sartu gara, hor da gauz. Hor gaude bukle batean orden, saiatu behar duguna doi pixket, pausatu eta... Bareto apurtzua eta... Eta hemen erretxape inguruen nola ikusten duzu euskararen erabilera? Bueno, asko hobeto. Gobernu aldaketa egon zanien usuekin da, ez dakit Navarra bai zain egon zan. Betik egon da eskuma aldetik, hemen politika tistoi, ez? Eskuma betik irabazitxe. Eta ja, bueno, ja urte batzuk, da nik uste dut, Irunjan, Ni etorri nazen 28 urtekin, oindakoaz 71 urte. Aldaketa ikusi dut. Oberako. Soi pozgarri da. Bai. Ez horlako aldaketak iztuna, baina, bueno. Baina, pausoka egiten da bidea. Hor dauz. Aldian dauz ikastola batzuk onak, eta, bueno, ikusten dut, ondo. Bai, egeda ezkuntzan ere... Asko itxeko horrendik, Bai. Betianik. Normala. Zueko hori problemari ez dago zue? Ez. Zorionez guk ez dugu gehien euskaraz iten dugu. Herrien arraiozen adibidez den euskaraz. Ondoko herrien ere kuadrilla eta ditu lekaro zen eta bertan ere den euskaraz. Guk dugun arazoa da iguala unitzetan erderaz ezkarela arrasgai ongi solasteko edo ongi idazteko, baina bueno, guk euskaraz bai. Taberna barruen bai? Euskaraz? Dena. Iruretan be bai? Dena. Gabeko iruretan be bai? Bai. Dena euskaraz. Eske goituratu gaude etxean den euskaraz. Eskolan dena, lagunekin dena.
kalean dena. Egia da igual Elizondo eta olakotan badagola jendea ez dakien euskaraz, denda batera gant igual langile batekin erderaz behar duzule. Baina gure kuadrilan adibidez, Elizondon dudan kuadrilan, den euskaraz. Inoiz ez dugu bi kuadrilako edo erderazin. Eta unitzetan igual sortatzen da, orain oporretan egon garenean, eta betzen horbaitekin gaztelania solastu behar dugunean, gu kuadrilakoen artean erramarri izate, joe, zer raro iten zaikun elkarrekin erdera zaitzea edo elkarre erdera zaitzea, ez gaudelako hortara ituratu. Horretxuta, klaro. Hainbeste, Bai, guk dena. Ez da kanpotarrik. Bai, badaude eta kasu horietan erdera zaitzen gara, baina nire inguruen adibidez kuadrilla dela edo herriko lagunek direla eta ez dugu inor erdaldunik. Tarteka sortatzen da herritarren batekin edo erdera zaitu arizetea kanpotik torri dela, baina nik aranen nuke 80-90 euskaraz egiten dudala, bai. Bai, horretxapen ez da gertatzen, Claro, realitate desberdin diferentiak. Bai, egize da Iruñak utemozara alde zahardik eta pasitan da, entzuten da, nik uste geruta gehiago. Ni pentsetan geruta gehiago. Nik adibidez, zuk erranduzun bezala, gobernu aldaketa mantzelaik orain dela 5 urte bai Iruñeko kaletan nabaritu zela eta batez ere igual aldezarreko kale horietan euskara gehiago aitzen da eta betze instituzioetan eta euskaran presentziare gehiago bat dagoela nabaride. Bai. A ber, pixkanaka intzinerare hola segitzen den gauzek. Salvador Mendia. Nik euskal musika maite dut, iduritzen zait gure kulturan lan handien duela eta euskararen transmisioan kristona, eta ez dut instrumentori jotzen, kirolitea. Benito lertzen di. Mendia. Ez dut joten instrumentori, musika euskaldune asko. Bueno, ez dauketo lan, bastante zabala naiz, kirola. Bueno, Mikote, aritu zarete, gustora solasean. Bai. Ikesi dut zerbait. Elkar ezagutu pixka bat, ezta? Bai. Gauzak ere, badituzue komunean, ezta? Baserri mundua eta, interesgarria. Orain, bigarren gaiari edo bigarren atalari helduko diogu, eta, badakizue aurten urte berexia izan dugula, ezta denen nabaritu dugu birus honen etorrera, eta nola gure bizitzak aldatu dizkigun. Pixka bat eskatuko dizuet horren inguruan hitz egiteko, hausnartzeko, etorkizuna nola ikusten duzuen edo partekatzeko. Galdera zaila, erranen nuke etorkizunei buruz, ez dakigu. Ez dakigu, ez, Dier ere zer pastuko den. Ez. Miko. Gainera, egunero izaten ditugu aldaketak, orden... Nik uste dut aurrek ez dakizela, gehien dakizenak, uste dut oraindik ez dakizela zer dan hau. Zer dan, epidemia, virus bat esango da, baina konfinamentuan egon garen danok etxe barruen, eta esan entzuten ez ebez gaztien, gomenez, como que, urte konfinamentutik, eta oin gaztiek eta onbie bebai. Eta lehen unego ziren, etxien egon ziren, etxien egon ziren, atxitxa amamarekin, atxarkin, familia hartien. Da gero oin gertaten dana, da normala, gripa beba esala, ez? Kontaminatu jen gara eta toma prosako. Jenti da mobitzen, jenti bagabil, normala. Zenbat, zaren bio amendik aurrera, hau etorri da gelditzeko, niretzat. Bai. Bakunarekin kontuz, lehenpora emoik bakuna ez, hori izaten da bina, diciembre, astu. Ez dakigu zaren bida bakuna horrek. Probetako bakuna hori egongo dira igual beste 10 urte, ez dakigu. Nik uste, una etorri dala hau, gelditzeko, da guk bizibiu berarekin. Bai. Nik hori dagoet buruz hartuete. Da doke bildurre. Egin batez, gaztiekin. Nire zemala bezala ez, gaztiek ze Kristo itzi dugu
gaztiai. Ze Kristo izigu gaztiai. Mundu erreta, Da horben bida beste bulta bat. Hone gobiernobi, hone berbaikin da nahi eta da nahi. Sistema alimentazioen daudena zer daukagu noin. Hoi erosketak izan do letxe, merke, izilekela. Erreta dau. Horain digongo da erretako gehiago, ja pasatu gara, niretzat, asko pasatu gara, asko. Bai. Ez egirran, heldu zaikon panorama ez da bat erresa, eta ez dakigu ze pastuko den bihar, ez dakigu ze pastuko den irailan edo azaroan. Da niri adibidez, edo guri ore irakaslei kezka handia sortzen dakule irailai beire zer pastiko den, orai etengabe gaude ea bagintari zer erraten diguten ikasturte berri honen inguruen, nor gaude galderekin, zaunitzek erte dute ikasturte ez dela hasiko, eta nik pentsatzen dut ikasturte ez badasten eta etxetik hasten baldin bagara irakaskuntzakin hor frakaso ikaragarri heldu dela. Zertaz, aintzinekoan izan zen ikasturtea nolabait istea zauntzen gintuen ikaslekin, baina orain ikasle berrik izanen du gehienek. Eta ikasle berriekin distantziaraztea nik ezinezkoak uste dut. Eta are gehiago maila zehatz batzutan. Lehenengo eta bigarren mailetan adibidez, irakurtzen eta idazten erakutsi behar baldin beduzun, nola erakutsi behar diozu distantziara aur bati. Azkenean nik ezinezkoak uste dut, eta nire kasuan ni hezkuntza bereziko ikaslekin lanean aitzen naiz, behar berezi dituzten ikasle horiekin. Orden horiek, haunitzetan dituzten beharrak dire, afektibitatea, etxan dituzten arazoak direla eta, edo gibelian dituzten arazoak direla eta. Orduan ez baute eskolan jasotzen alduten goixotasun ero berotasuna jasotzen. Eta irakasle ez badago beraiekin presentzialki gauzek erakusten edo minimoi azaltzen, nik ezinezkoak uste, nik iaz adibidez, pastuen ikasturte honetan, etxetik lanean aitu ginenean, ikusi nuen ezinezkoa zela ikasle hauekin gauz berriek azaltzea eta gauz berriek transmititzea. Ordenik, orain nire foku edo nire atentzia dago ikasturte berri honen hasieran, eta hor dut beldurrez, ze pastuko den. Ze ikusten dut ez badirik eskolak hasten, hor kriston frakaso egoten aldera. Eta zuk erraban duzun bezala nik ere uste dut birusa gurekin gelditzeko torri dela, eta ikasi behar duguna da birus madarikatu hornekin bizitzen. Eta gero izan duzuna egize da, esaten da honek bideokonferentzia esaten dizie, esaten duzue. Bideokonferentzia bidez edo... Horri, batzuk igual bai, ez dut esaten askok ez. Askok ez dakit zetan haitxe gero amako dominatu, ordenagailu eta jente asko, eta gero beste gozat, aurrak gaztie barretzik izek, horrek eta, institutura inoen ez eta referentzi bat bida horre pertsona horrek. Justo, egun bati bestera ezin soldatu. Referentzi bat, referentzia da, bazen galdera bat etxeko, sobre etxeko, haitxek ez ez. Baten bate, bai. Endrero iguel, askotan egin da bie. Bai. Ez behia referentzi, ez da. Bai, eta... Hiru urteko koskola, ezinezkoa da. Eta gaina kontutan hartu behar da, guraso haunitzek edo familia haunitzek ere ez dituztela baliabide guztiek. Ez? Aintzin eriteko, badaude kaso haunitz gurasoak irakasle direnak, eta 3 seme alaba edo 2, eta etxe hortan bortz ordenagailu ezin diregon, edo zaila da bortz ordenagailu izatea. Ikasle bakoitzak bere ordutegi edu, ikasle hori irakasleak ordutegi bai hartzen dio. Orden haunitzetan 3 ikasle ordenagailu batekin, ezinezko, 3 aldi berian konektatute gotea bereien irakasle gana. Orden hor badaude behar haunitzez daudenak aseak, eta nik arranen nuke gaur egungo gizarte ez dagoela presta oraindik, holako irakaskuntza batekiko. Eta ez da preste egonen inoiz. Eta espero dut, gobernuek edo ez aprobetxatzea aukera hau eta IKTei garrantzi gehiago ematea, zertaz nire ustez irakaskuntzak benetako xarma du eskoletan, presentzialki, irakaslekin eta beraien lagunekin. Eta erte duten bezala espero dut, hau ez erabiltzea
como conejillo de indias tertia, bueno, Bai, hori aldaketa funtzionatzen egiteko, du, aldaketa eta egiteko. gero hau aprobetxatu ez. Bai. Espero dut hau izatea KitKat bat edo Bai. parentesi bat, eta gero itzultzea berriz ere eskoletara, eta ginazin metodologia berri eta aktiboiekin aintzinera segitzea. Esan duzu beste gauza bat oso importanti, Bada, referentzi bat ogilie, galderak eta egiteko, eta beste bada lagunek. Lagune baita. Osea, ja, ez da bi jolasten ja umiek. Umiek ez da bi jolasten. Ordenagailuekin eta kristuekin, telebista eta oso gutxi. Bueno, zerbait bai, parkietan, ez? Bai, baina gutxiago. Honekin, fuera. Ja ez da bi lagunik, ez? Ez. Eta honek aintzinera hola segitzen badu, horrek ekarriko du oraindik eta gutxiago sozializatzea. Claro. Baita gero bertze gauz ere hurbiletik bizitzea tokatzen zait, ez dakiz zer, baina da uste dut azken aldi honetan gero eta oztopo gehiago direla batzen ostalaritza eta holakoen inguruen. Eta hor bai iduritzen zait, ez dakit, errudunak ez direla ostalaritza edo jatetxe edo hauetako nagusiek, baizik eta jendea pilatzen bada bakoitzaren kontzientzia edo bakoitzaren ardura da. Nik uste eta direla gero eta oztopo edo gero eta murrizketa gehiago jartzen ostalaritza eta jatetxeti olako gauzetan, aizaizkiela gero eta gehiago tornilloak estutzen, eta nire ustez batek idazten zuen bezala, horiek ez dire asesinoak edo horiek ez dire virus honen arduradun makarrak. Azkenean arduradunak gu gara. Eta gu ostatu batek edo nagusi batek eta bertako langileek arauak ongi betetzen baldin badituzte, ez da beraien errua gero bertaragaten direnak nola konportatzen diren horrazkenean. Bai nik uste dutela idirela nolabait hoien kontragaten edo hoiei gero ez eta murrizketa gehiago iten, eta nik hor bai arrisko ikustutela. Gureiko da bi honek Frantzia muren jartzie, 10etan danako bera. Igual hori da bereien helburu. Baina ez dakit lortuko duten zazkenean ostatuetan ez bada egiten, jendea bilatzen ditu bertze... Beste bai. Nik ez dakit irten bidea bezala hori ez dut kusten. Zertaz inguruen kustutena da bai ostatuak esten dire lehenago, betetzen duzte beraien ardurak edo beraien arauak, baina gero gazte horiek ez dire bakoitza beren etxera gaten. Bakoitza bilatzen du bertze divertitzeko modu batzuk. Eta familietan ere berdin gertatzen da, biltzen dire, orduen hor bertze soluzio batzu bilatu beharko ziren. Orain David Barres Gaztegi con el famoso botellón, ez? Bueno, oinarte inork esaten ez bez. Botellón kenten moda beste gauza bat etorriko da, Bai. Osa, beste gauza bat urten moda. Dudik gabe. Azkenean virusa gurekin egoin da. Hori da, ez dakit. Azken bidaia Pirineo inguruan ibili gara mendi batzuk igotzen. Orain hauki dut eiteko, bueno, nik Argentinan egon garen oso politia izan, eta gero bestatik gendu Kenian. Apur bat beltz edo ikusten duzue etorkizuna orduan. Bai, ez dakit beltz den gauza edo galderekin, azkenean... Bai, galderan hitzekin bai. Ez dakit du. Hori da. Nik bertzaldetik itxaropen pixket ere baut, eta nik ez dakit pentsatzen dut, baina erranen nuke gaur egun bakun ere badagola. Gero eta argia dut, hau montaje badagola eta eskuetatik gantzaien zerbait dela. Eta ezin dela orain bapatean bakuna badugu. Baina nik erranen nuke probatu eta badagola. Gauza da, eskutatik gantzaien niri duritzen zaiz zerbait dela. Zerbait gibelean badagoela. Bai. Zorain bapatean hasi dire Rusian bakuna badagola, Txinan ere, orain bapatean hasi dire onjoak bezala bakunak atratzen orden, zerbait badago. Orain, hirugarren atalera salto eginen dugu, eta hemengo gai hauetako bat hautatuko duzue, osongi ari baizarete, eta gai hauek pixka bat sakonagoak dira, orduan, altxa bat, eta ea zer bururatzen zaizuen gai horikiko, edo? Edarra. Hementxe du, bai. Zein dazuk altxa duzuna? Genero berdintasuna, klima aldaketa eta arrazakeria. Gerra. Aukeratu. Zuk aukeratu. Bueno, genero berdintasuna aukeratuko dugu.
A ber, horren inguren hausnarketa sortzen zaizkigu. Bueno, da kodi bezalako, Asko falta da hemen be. Asko. Bai. Bai, zagata asko dago. Bai, datu asko dago guzoin. Igual lar, da horrekin egiten du prentsak eta telebistak eta irratiak eta tapatu, datuak eman da, bai, datu bakarrik. Zer egiten da gero? Ez. Oso gutxi egiten da. Oso gutxi. Bai, tegia da, afera hau ere erabiltzen dela unitzetan politikeiteko eta holako gozetako. Adibidez, bira, inetik solastu dugun gaiakin lotuta, martxoaren 8an izan zen manifestazioa eta gero hor kriston zurrumilo erabili zuten alderdi eskuindarri batez ere koronavirusan zabaltze horrin arrazoi bezala. Komentatzen zuten bertako manifestazioan kutsatu zela jendea unitz, eta nolabait, hori ez izan gezurre. Ezan demostratu. Ezan demostratu, baina aprobetsatzen da... Haidien gelditzen da. Hortaz, orden hor kusten da, haunitzeko iniken ez dutela barneratue berdintasun kutsuoi edo... Ez daudela sentsibilizatuek gai honekin. Eta hoi bai nik kezkagarri kustot azkenean, hain gai serio batekiko virusana dela, betze gai serio bat nahastea zuk erranduzun bezala, inongo erreferentziek eta inongo datui gabe triste iduritzen zait. Eta pertsona batzuk modu hortan pentsatzea are tristeago ineken. Bai, problema da dira pertsona asko. O podere asko daukena, igual ez dizu hainbeste, asko dira. Bai, azkenean pertsona horiei bozkatzen dion jendia... Bai, asko dira. Pentsamendu, haunitze, igual ez, baina bertza haunitzek pentsamendu hori dute, eta egia da honiken gure inguruetan berdintasun hortara iristeko pausu haundi emamar dela. Bai. Azebida azpitik hori be, azpitik azebida gerorako. Dudik gabe eta... Gerorako bai, oraintxe bertan, azebida gehiago nire adineko, zure adineko den hori, gauzak garbi izaten. Bai, eta hor... Betik egiten du, ezke hobeto da, etxi, ero, ez. Du dauko orain, segura aski, jente 80 urteko, eta beste kontzientzia bat daukie, beste bizimodu bat dauki dabi, eta izango da oso gatza horri sartzeko gauzak, sartzeko esateko, hau da, iguela, ez daukela, A, B, ez da, ez daukela problema hemen. Hau da, berdintasuna eta kitxo. Baina hori da gatza, bide gaztiek emoten hori bildurre. Bai, nik gazte batzutan ere zenbait jarrera ikusten dut nahiko... Neskape bai, Bai, Eskamoti, horren abide esaten, ez, igual. Berdin, patero ez die. Bai, eta badiren nik uste neska batzuk beraien teiaturare harriek botatzen dituztena. Eta mutiko haunitzen aldetik ere ikusten du jarrera nahiko matxistak edo... Bai. Baina horregi da eskoletan menpin gaur egun lan haunitz iten nahi garela edo saiatzen nahi garela iten, eta ipuinek eta olakoek ere gaur egun haunitz laguntzen dakute gai hauek lantzen. Azkenean orain dela urte batzuk, jarrera batzuk edo nahiko estipulatu ez dauden batzuk mutilentzat eta bertze batzuk neskendako. Egia da gaur egun literatura eta alderdi hortatik lanketa bat iten nahi dela, eta guk eskoletan baliabide horiek baliatzen dugule ikaslekin laniterako orduen. Baina zuk errandu duzun bezala, zenbait lanetan oiniken ikusten direla batzuk emakumezkoendako eta bertze batzuk mutilendako. Eta hor... Ni hori lantokian, zuek ikusiko zuen patioan da orte... Gero, egoten dira oso zintxo barruen, da gero urtetan da garea, egin da belo grupetos, lehen egin bin horrela, grupetos ez, neskak eta mutile. Eta ni lantokia ikusi oso lako gozap ez gogorrak,
baina bai, oraindik bai. Eta jente gaztia, enabil esaten 50 urteko eta 55, hogeta gutxi urte. Bai, eta egia da, oiniken igual... Bilorre moten dago. Horai arte dizule, oiniken bai nabaritzen igual kuadrilla batzuk dena neskak, edo kuadrilla batzuk dena mutilak, eta hor nasketa horietako oiniken badagola, edo lanbidetan ere, orain lanbide eskolan egon naiz lanean, eta hor zauden adar bat administratibokoak, eta bertze bat mekanizado. Eta irakasle batzuk solasean, erten ginoen hau, postuko zakule mekanizadoko hortan edo, neskak ere ikustea, ze orain arte dena mutila dire, eta badaude, baztanen edo inguruan ere bain neska batzuk, mekanika edo olako lanbideak gustatzen zaizkienak. Nolabait, beldur bat dutenak, edo izan dezaketenak gizarteak zer erraten alduen, edo ez denez orai arte neska bat egon, beldurroi hor sartzeko. Baina ni bai gogoa dutela, norbaitik gustatzen baldin bazaio egitan mekanika edo soldadura, hor sartu eta egitan gustatzen zaion hortan, eta baita alderantziz ere, eta egia da horrei erizaintzako graduare jarri dutela eta mutil batzuk ere hasi direla hor sartzen eta animatzen direla, eta azkenean, bai, orain arte izan diren batzutan neska gaten ziren gehiago ikasketa batzutara, eta mutilak igual, orden, bai, ea, hemendik aintzinera naturaltasuna, edo fontanero bat ere. Nik hor niken ez du neska bat fontanero denakusi, eta badaude hoi gustatzen zaietenak egiten, hoi gustatzen bat zaitzu, aintzinera pauso bat man, eta hain gustatzen zaitzu, baina, klaro, gizarteak, oraindik ez du hoi arras barneratu. Hitzetan bai indarragaten zaiku, berdintasuna, gauz bat bertze, baina gero ekintzetare iristen garelaik hor tortzen dire oztopak, eta egia da agintarien aldetik ere errestasuna unitzeko niken ez dugula. Orduan, hor ere azpitik hasi behar dugu nolabait hazi ere iten, eta etorkizunean tortzen diren aurroiek edo heldu direnean, eta gero kalia da oso importanti, kaleko bizitza. Hoi da, bizitza da gaztiek azten denien kalea urteten. Mairu, 10 urte, jaren urteko da biren, ez dakit, hor zer botellon, zer egiten dugu era aurren entzako, ez? Zer egiten dugu, pelikulak ipini, zinek itzitzen duz, esate baterako, ez? Nos mandamos a Casa Cristo, ala, horri, kotxea zuteko, ez? Ez daukio miepe, gaztiek, zaren bida Iruña baten gazte batek, 10 urteko batek, ez dakit? Olastu nun. Patation, patanen segura ikudabie mendia jolasteko. Seguk gaztetan betik egin duen, mendia jolastu eta gillo. Behamen azten denien ja, kuadrillak eta urtetzen, ez dauki beste gauza behit mazke el puto botellon. O taberna, ez dauki bestik, Han gure kasuan, bilatzen dugu bertze afizio edo bertze gauza batzuk. Eta egia da, adibidez, urten gudan, nire herrien dauden gaztetxo kuadrilla, bai neska eta bai mutikoak elkarrekin jostatzen direla, elkarrekin aitzen direla, eta gainera uztartzen dituzte, zaletasun haunitz gaten dire errekara, bideo jolasetan ere aitzen dire, orden, nik erranen nuke baztanek xarma berixi bat duela, toki magikoa da, belate gurutzatu eta bertzen mundu bat, eta falta, ni momentu honetan ez dut deus falta motatzen. Bestiak ez dut denak dauko gauza asko, da falta ez jakoz ere bai gauza asko. Mila esker. Orduz ere? Eta amaitze aldera, jolas bat proposatzen dizuet. Izenena, edo. Bai. Nafarreran dauden bi hitz emanen dazkitzuet eta zuek asmatu behar dizuet zer diren, bai? Lehenengoa da isiki. Isiki esaten dute erronkari aldean, eta ez badakizue sobera zer den, nik baditut 3 aukera. Eta orduan zuek adostu behar duzu zein hautatzen duzuen, bai? Lehenengoa da burla egitea, bigarrena da hozka egitea edo hausiki egitea, eta 3. piztu. Erronkari aldean. Zer uste duzu? Burla egin, hozka egin edo piztu. Isiki egin izango zen burle. Burle.
burla. Zuk diozu burlai. Burla iduritzen zaitu? Eski izaten alda iretak edo ze. Bai? Etzaizu zerbait helduela, Albaro? Txiki badu antza baino. Esaten duzu oskaiti, ainke, Txiki. okainke. Izaten alda txiki, xiki. Bai, ere bai. Bueno, pues atxiki hartuko dugu. Atxiki. Oska egin, atxiki egin. Ba ez da hola? Piztu esaten zaio... Piztu. Bai, piztu da, bai, isiki. Gu piztu da, isoto, zuek? Piztu. Piztu. Isoto, esaten duzu ezuek. Bai. Isoto. Eta, ez da jartzen beste. Eta bigarren hitza duzue, kuskito. Kuskito. Bai, kuskito. Kuskito aezko aldean erabiltzen dute. Nun? Aezko aldean. Aezkoa. Bai, haiek dira Nafarroko hitzak. Kuskito, sale edala mote bat bezala, ez? Mote bat dirudi, ez da? Ez izen bat dirudi. Kuskito. Kuskito dugu hurrengo hitza. Eta izan daiteke, batetik aurkitu, bestetik arrautze, edo arrautza, eta bestetik mutilaguna, edo nobixua. Lehenago izan duzu? Lehenengoa aurkitu atxeman aurkitu. Horren antzadeko. Kuskito dut. Kus, aurkitu, bai, eskondetz, ez dakit? Zuri zer heldu zaizu bera? Nola zen, kuskito? Aurkitu, arrautza edo mutilaguna. Arrotxa zeko da, pero da, Arrautzarik de kaskara, mire, igual zerbait. Bakaso? Ez que ez nire sekula ditu. Arriskatu behar zarete. Bota zu. Ez ez zuk, aintzinekoan nik errandut, oraizuk. Arrotxa. Arrautza. Ba ez, kasuetan da, mutilagunari erraten zaio kuskito. Kuskito mutilaguna? Bai, nik ez dakit nondik atera duten. Nire kuskitoa. Eta hola, haizue, plazer bat izan da, zuek entzutea. Eta benetan nahi duzenean itzuli, talde polita osatu duzu azkenean, pentsatzen dut, gauza desente komunean atera dituzuela. Orduan, akaso, badakizue gero publikoak eta beren bozka emanen duela, baliteke lehiaketa honetan sariren bat erortzea, horrerago, orduan, nian ikusiko dugu elkar berriz ere. Bale, esker mila honit. Plazer bat, Zuri. Erarte, aio. Korapila daitezke erantzunak, zimurrak, erabaki zurrunak eta gure mugak. Hala kantatzen zuen Mormore taldeak eta gaurkoan ere gure bi solaskideak korapilatu egin zaizkigu elkarrizketan. Mamia atera dute eta guk asko gozatu dugu, ezta? Hurrengo astean ikusiko dugu elkar eta hurrengo saioan ongi izan.